Azalduko dizuet eskematxo bat prestatu eguna zuei lagungarria izateko artelanak ikuspegi formal batetik aztertzeko. Gero badaude loturak noski esanaiekin, simboloekin eta, baina formek transmititzen dituzten, erabaki formalek transmititzen dituzten esanahi guztia horiek aztertzeko lagungarria izan daiteke. Beno, lehenengo puntu importanteenak edo zentroa ikusten zutenez utxeagoa dago, baina 3 elementu daude baien artean harreman nahiko handia izan dezaketenak edo askotan lotzen direnak. Bata da espazioa, bestea da argia eta bestea da konposaketa. Espazioaren kasuan ikusten duzu bi aukera agertzen direla, espazio erreala eta espazio figuratua. Hori da batzuetan hitz egingo dugulako benetako espazioari buruz, 3 dimentsioetan antolatzen dena, eta hori da arkitektura eta eskultura. Eta beste batzuetan hitz egingo dugu askotan irudiari buruz hitz egiten dugunean espazioaren ilusioa sortzen duten estrategia desberdinei buruz. Perspektiba horien artean ezagunena, baina beste batzuk izan daitezkenak, ez? Eta hor ez dago benetako espaziorik 2 dimentsioetako gainazal bati begira gaude, baina 3 dimentsioen sentsazioa sortzen zaigu. Hori da espazio figuratua. Eta aldiz, hitz egiten dugunean eskulturari buruz, batzutan egingo duguna, espazio errealari buruz hitz egiten ari gara, bertan sortzen diren volumenak eta benetan espazio bat okupatzen dutelako. Gero daukagu argia. Eta argia oso elementu importantea da, bi espazioaren errepresentazio horietan, errepresentazioan zein naturalean, espazioaren sentsazioa zehazten duen elementu funtsezkoa delako. Ez dakazutu besterik, pentsatu nolakoa den eraikin bat daukana argipiloa eta eraikin bera leiho guztiak ixten direnean eta iluntasun osoan dagoenean edo askoz ere ilunago, ez? Nola espazio horrekiko daukagun harremana erabat aldatzen den. Baina argia ere bai bidimentsioetako espazioen errepresentazioan, edo espazioen errepresentazio beste gabe, oso importantea da normalean markatzen dituelako punturik garrantzitsuenak eta espazio batzuk uzten dituelako ikusgai eta beste batzuk ilundu egiten ditu. Orduan argia izaten da errekurtso bat zenbait punturi eta espazioei garrantzi gehiago emateko eta diskriminatzeko, ez? Espazio batzuk eta besteen artean. Horregatik ere argia konposaketarekin oso lotuta dago eta horregatik daude ere bai hurbil. Ze askotan argia importantea da konposaketa eratzeko momentuan. Konposaketa zer da? Konposaketa da irudi bat nola antolatzen dugun. Ze gauza jartzen ditugun zein lekutan gure begirada zuzentzeko. Nola lortzen dugun elementu batzuk konposaketaren barnean izatea lehen mailakoak, beste batzuk bigarren mailakoak, ez? Bideratzea garrantzi maila eta ere bai batzuetan simbolismoak ere bai sortzea horren bitartez. Harremanak ezartzea ere bai elementuen bitartez, ez? Eta hori modu desberdinetan egin daiteke. Konposaketa normalean espazioarekin lotuta dago, ze espazioa izaten da elementu bat eragiten duena konposaketan, normalean figurazioari buruz hitz egiten dugunean irudiak kokatzen direlako espazio baten barnean, eta argiak ere esan bezala laguntzen du. Adibidez, barrokoko kuadro baten pentsatzen baldin badugu, argilun oso fuerteak egoten dira, orduan argiak ematen duen lekuetan kokatzen dira pertsonairik nagusienak, eta iluntasuna dagoen lekuetan pertsonairik ez garrantzitsuenak, bigarren mailakoak. Edo batzuetan ontasunarekin lotutako pertsonaiak kokatzen dira argian, gaiztotasunarekin lotutakoak kokatzen dira iluntasunean. Eta orduan konposaketa eta argiak egiten duten lotura horrek ere bai hartzen du simbolismo bat. Orduan 3 horiek dira punturik nagusienak. Gero badira beste elementu batzuk, bat oso importantea da kolorea. Eta kolorea harremanatzen da espazioarekin, argiarekin, eta konposaketarekin harremanatu daiteke ere, ze konposaketetan koloreek ere bai izatu dute garrantzia. Argiarekin lotuta askotan, adibidez. Kolore olako argiluneko konposizio batean, kolore txuria sartzen baldin badegu, oso distiratxoa izango da, argiarekin lotuko dugu, eta horrela gure begirada eramango du puntu horretara. Eta lortuko du gure begiak fijatzea, lehenik eta behin elementu horretan, eta gero beste kuadroko beste ataletan fijatzea. Baina ere bai koloreen kontrastearen bitartez adibidez sortu ditzakegu mugimenduak, dinamika eta beste kontu batzuk. Eta koloreak horregatik ere bai izaten du izugarrizko garrantzia errepresentazio horretan emateko zentzua.
beste bi elementu, beste elementu bat da materialak. Materialak izan daitezke, fisikoak dira, da ze material erabili din kuadro bat egiteko, baina baita ere bai izan daitezke batzuetan figuratuak, hori batez ere pintura realista batean edo argazki batean, ze sentsazio ematen diguten nola errepresentatzen dituzten material batzuk, berriz ere barrokoko kuadroa diela erresenakolako gauzetarako, oialen errepresentazioa, ez? Batzutan materiala berez jatorriz da olioa, migisaren gainean, baina errepresentatzen ditu materialak beste modu batean. Hori itxurarekin lotuko litzateke, orain komentatuko duguna. Baina materialak askotan hitz egiten dugu modu oso simple batean, ze material erabiltzen diren artelan hori egiteko. Eta normalean materialak ez dira aukeratzen besterik gabe, askotan simbolismo bat ere bai daukate. Kasu ezagunena guretzako ziurrenik da euskal euskultura, eta metalarekin eta harriarekin daukan harremana. Dela harreman oso simbolikoa, harriak errepresentatzen du pixka jatorria, lurra, herria bera, eta metala aldiz lotzen da industriarekin eta euskal izaerarekin lotutako industriarekin eta horreko olekin eta historia horrekin, ez? Orduan material horiek badukate karga simboliko bat. Berezia material hori erabiltzeagatik saiatzen gara esan nahi batzuk ematen, ez? Orduan materialetan fijatzea garrantzitsua da. Eta materialak askotan lotuta daude itxurarekin, hau da. Depende ze material erabiltzen ditugun, itxura bat lortu dugu edo beste bat. Eskultura berdina, harriz eginda, metalez eginda edo plastikoz eginda, naiz eta forma berdina izan, oso sentsazio desberdinak transmititzen ditugu. Adibidez, harriak normalean ostasunaren sentsazioa transmititzen du, metalak are gehiago, baina egon daitezke aldaerak. Adibidez, metal bat errolduta baldin badago, kolore horrengatik eta texturarengatik galtzen du ostasunaren sentsazioa, baina burni batek adibidez ostasuna transmititzen du. Eta aldiz, plastikozko gainazal batek transmititu ditzake gauza desberdinak kolorearen arabera ere horre bai eragina dauka, baina batzuei guina ematen die, baderakolako material ez erosoa edo ez naturala, baina beste batzuei adibidez leuntasuna transmititu aldie eta beste sentsazio batzuk. Hori pinturakin ere bai gertatzen da, pintura batean zuk erabili dezakezu pintura pigmentoa bera eta gero masa pinturarena volumen batzuk sortzen eta textura batzuk sortzen eta kuadroak ematea gogoa ukitzeko, izatea volumen bat, izatea gainazal bat, edo egin dezakezu kuadro bat dena argazki hurbiltzen den zerbait, gainazal perfecto batekin, itxura leun eta neutor bat emateko, ez? Orduan, itxurak ere bai, askor egiten du batez ere modu sentsorial batean, eta horregatik importantea da itxuran fijatzea, delako elementu bat normalean arrazoiarekin pixkat zailtasun gehiago dauzkaguna deskribitzeko, baina eragiten diguna askotan lanetatik jasotzen ditugun lehenengo inpresioak lotuta daude gehiago gure sentsazioekin, baina guk normalean arrazoiarekin lotzen ditugu, orduan saiatzen gara ulertzen, ez? Eta ere bai itxurarena garrantzitsua izango da guretzako, ze badira material batzuk eta textura batzuk feminizatu edo maskulinizatu egiten direnak. Esate bateako Euskal Herrian harria, metala, material maskulinoak dira, suposatzen delako indarra behar dela horiek dominatzeko, gaina da dominazio kontu bat, ez? Eta aldiz, oihala, haria, zeramika, goma, biguina den guztia gehiago lotzen da feminitatearekin. Eta horrek, horiek dira elementu batzuk nahiko barneratuak ditugunak eta itxurarekin lotzen direnak. Eta bi puntu geratzen zaizkigu, izango lidatekenak adierazpena eta denbora. Adierazpena importantea da itxuraren gandik banatzea. Ze, egin batean antzekotasuna dauzkate, baina desberdina dira. Itxura da gehiago materialak ematen dion itxura. Materialtasunarekin lotutako sentsazio bat. Eta adierazpena da kolore argi eta konposaketaren disposizioaren bitartez zer nolako irudia sortzen dugun. Eta hor izan daiteke, egon daiteke gehiago lotuta abstrakzioarekin eta figurazioarekin, adibidez, eman dezake sentsazio bat tristeziarena edo postasunarena adibidez koloreen konposizioaren bitartez, konposaketa eta kolorearen kombinazioaren bitartez, argia eta konposaketaren bitartez, adibidez kuadro bat oso iluna, beltza, grisa, konposaketa oso itxiarekin, bere adierazpena egon daiteke lotuta
zenbait sentsazio tristeagoekin, ez? Hola, oso modu obioan hitz egin da, baina. Eta adierazpena da gehiago zek erabaki duen artistak errepresentatzea eta nola, eta horrek nola eragiten digun. Eta azkeneko puntua izango litzateke denbora. Eta denbora da puntu bat dagoena pixkate kanpoan, badelako elementu bat alde batetik nahiko berria, hausartzerakoan pentsatzen nuen denbora, benetazko denboran, pasatzen den denboran, bideoarentzako pentsatua dagoelako, bideoa eta zinema. Azken finean badirelako denboran oinarritutako arte mota batzuk. Eskultura eta pintura ez dira denboran oinarritutakoak. Zuk ikusi ditzakezu segundu batez eta ja inpresio osoa izan, baina bideo batean edo pelikula batean zuk denbora bat pasatzen duzu, denbora baten bitartez harremanatzen zara, eta ere bai dago konstrukzio, izan datekena narratiboa edo ez, baina behintzat badago jarraikera bat daukan konstrukzio bat denboran zehar irauten, luzatzen dena eta zuk denboraren bitartez pertzibitzen dezuna, ez? Eta denboraren pertzepzio horrek bere ezaugarri propioak ditu zinemaren azterketan asko ze konplexuagoak direnak, baina behintzat kontuan izan behar dugu ze denbora asko agertzen da bideoartean, asko agertzen da zineman, serietan, eta asko jolastu daiteke denboraren pertzepzio horrekin. Nolakoak dira planoak? Luzeak dira, motzak dira, azkarrak eta asko paratzen dira, edo bada plano oso luze bat oso luze irauten duena eta behartzen gaituena arreta mantentzeko esfortzu bat egitera. Orduan, guzti horiek dira denborarekin jolasteko moduak. Baina denbora, ere bai egia da, denbora lotu daitekela modu abstraktuago batean beste kontu batzuekin. Adibidez, bada artelan bat detaile asko erakusten duena eta denbora oso luzea behar izan duena egiteko, denborak nola eragin du kuadro horren itxuran edo egituran. Edo adibidez, erabiltzen ditu material iragankorrak eta material horiek aldatzen doaz denborarekin, eta orduan denborak eragiten du itxuran. Ze hori gertatzen da kuadro batzuek, kuadroa pentsatzen dut adibidez Tapiasen kuadroetan, ez? Erabiltzen ditu material batzuk iragankorrak direnak, usteltzen dira eta kuadroaren koloreak, teksturak aldatzen doaz denborarekin. Holako kasuak ere bai badira, ez? Denbora batzutan sartzen da ez usteko moduko batean eta lotzen da beste gauza batzuekin.